Abendua 29an ja goizeko 9:00 aurrera egongo die partiduak, futbol sortzeko partiduak bi eremutan antolatuta, eta bestetik hurrengo egunean ja emango zau pasua Porrot elitean dabitzen taldiei. Ekintza honekin sustatzen die aldi berean kirola eta emakumearen presentzia kirolaren barruan, ez? Justo paso asko ematen dabitzela eta horren artean, Arizmendi kirol elkarteak organizatzen dauen torneo hau. Horren artean uste oso garrantzitsua dela eta azkenin herri mailako neska eta mutilen artean nolabaiteko referentziak bilakatzen dienak, ez? Ondio espero deigun aurrerantzean ja kirolaz bakarrik hitz egiten egotea, berdintasuna izango dalako, nolabait ja garaitutako etapa bat, ez? Probintzian Barreala dau, Leon mailan, eta aurten Eibarra dator, eta Eibarra bigarren mailan dau, baina euren helburuetarikoa da lehen egon ziren Leon mailan eta berriro igotzia, bastante ekipo potentia. Eta ero Bailaran, Bailaran ezagutzen dugu taldea, 3 klubetatik sortutako talde bat, Euskal Ligan diarduna, taulan erdi inguruen dabiz, eta oso maila onakin. Gerturatzeko ikustera, bertako herritarrak nolan lehiatzen dien kanpokoekin eta Leon mailako jendiakin, orduan, bertakuak dienez guazen pultzada apur baten mutera, 13 urtetan sekula ez dugu irabazi txapelketia, oso zaila da, baina, igual danon laguntzakin, hori be lortu geik,